Oraintxe bertan gauden gune hau, herriko zentru geografikoa izateaz gain, bizitza kulturalaren eta aisialdiaren zentrua ere bada. Horrexegatik, Euskal Kostaldeko Geoparkeak proposamena helarazi zigun, historia aurreko bailararen ibilbidea hemen azedin. Ikusita guzti horrek interes asko gurutzatzea ekartzen zuela, partaidetza prozesu bat martxan jartzea ezinbesteko ikusi genuen, eta horretarako partaidetza batzordea martxan jarri genuen, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin harremanetan jarri ginen, eta bertako teknikari batzuekin batera, hainbat formakuntza saio egin genituen. Guzti horren ondorioz, ikuspegi partekatu bat, eta aurrerantzean eman beharreko pausoen ikuspegi amankomun bat adostu dugu. Desde todos los grupos del Ayuntamiento de Deba vimos la necesidad de crear una comisión de participación ciudadana con la idea de en distintos proyectos de Deba la gente tuviera más participación. Por ese motivo creamos una comisión de participación ciudadana en la que contratamos unos directores encabezados por Itziar González con la idea de lanzar puentes entre la ciudadanía o los vecinos de Deba con el ayuntamiento buscando cercanía y su opinión. Hasieratik hiru alderdiek oso garbi izan genuen partaidetza prozesuan martxan jarri behar zela, eta hori oso abiapuntu garrantzitsua izan zen. Jarraian aldundiaren aldetik formakuntza bat jaso genuen eta Itziar González eta Igorra Edoren eskutik jaso ditugu beste aholku eta gomendio batzuk. Hori helduta, lehenengo pausoak ematen hasi gera eta lehenengo pauso hori eragileen mapa zehaztea da. Parte hartze prozesu honetan dinamizatzaile talde bat ere beharko da. Horretarako soziologia, geologia, historia, komunikazio edo arkitektura tekniko edo gixabetako ikasketak egiten ari zareten edo egin dituzuen gazteoi, dei egin nahi dizuegu eragile eta herritarrekin egingo diren jarduera horietan dinamizatzaile lan horiek egin ditzazuen.